zinemagiekin hitz egiten, niri gustatuko litzaidakena orain behin tesia bukatuta daukadala, honekin ziklo bat ateratzea ez, tesiko zinemagie guztiekin, edo saiatzea ez, saiatu ginen tesian ere, sortu genuen tabla horrekin, izatea tabla interaktibo moduko bat, orduan saiatzea plataforma batean jartzea, pelikulak ikusgai egoteko, zinemagia nahi izan ez gero ez, baina saiatzea modu batez, pelikulak horiek ikusteko aukera egoteko, ez egia esan da, pelikula oso desberdina dira, oso ederrak, gainera hori ikusten da, hori historia desberdin, pila kontatzeko modu desberdin asko, orduan oso politia da, eta hori, nik uste, euskal herritar behar dugula, ez, hori ikusi. Ikusleezintasunaren inguruan ez, justo hildotik ere euskararen erabilera ez, zentruan jarri genuen, eta ez nolako eragina edukidu ez, pelikulak hizkuntza baten edo beste batean sortzerako orduan. Pelikula gehienak erderaz egin ziren, badaude euskeraz egin zirenak, baina gehien bat erderaz egin ziren, eta egia da, esan duzun moduan, hori lehen kontuan eduki behar dugu garaia, ez orain pelikula euskaraz, pelikula askoz gehiago daude ez, baina garai hortan, askoz ez hain, gehienak erderaz egin ziren, baina niretzat ere interesgarria izan zen haiekin hitz egiten ez, pentsatzen duela, euskararen erabilera edo ez, ikusezintasuna eragina edukiko zuela, baina konturatu ginen, eragina handiena zeukala euskal kontzeptua hitz egitea ez. Hori zela, benetan, euskaldun gaia jorratzea, Miren Txuloiarteren kasuan ez, izugarrizko eragina zeukala ez. Eta hor baztertuak ziren, euskaraz, euskal herriaz ez, hitz egiteagatik. Hori izan zela, euskararen erabila, baino askoz larriagoa. Nire ustez instituzioak beharrezkoa dira, azkenean haiek izango dira ez, nahi gabe egin arren kanon bat markatzen dutela orduan ez baldin badira ikusleio bat, oso zaila izango da ez, esan dezakegu publiko general batera iristeko. Baina noski hor egon behar da ez beste resistentzia bat, beste modu alternatiboetan sortzen lan egiten, ikertzen. Baina betiko kontua ez, bai tesi bat ere, diru laguntza bat behar dezu ez edo lan egin behar dezu tesia egiteko, orduan pertsona guztientzat ez da posible ez ikertzea bakarrik pertsona askoentzat kasuan bezala lan egiten. Orduan lanaren arabera zure lanak ez baldin badizu erraztasun hori ematen, zure ikuspuntua ez, zure ikerketa alde batera gelditu beharko da. Eta berdina ez, laguntza bat emateko puntu batzu berte behar dituzu ez. Orduan hor ere, beste zailtasun bat egon daiteke, adibidez ez baldin badute konsideratzen zure gaia interesgarria dela. Niri gertatu zitzaidan adibidez, nire tesia aurkeztu nuenean, esan zidatela, emakume aintzindariak, aintzindariak oso ikertuta zeudela. Orduan instituzioa noski beharrezkoa dira batez ere ikusleio bat izateko, baina baita ere leku desberdinetatik, aurrekontu txiki batekin baldin bada ere, ikertzen jarraitzea, sortzen, fanzineak baldin badira ere, sare sozialetan orain daudela ez, profil pila bat, zinemaz hitz egiten, zinemagietaz, orduan hori oso politia dela ez, alderdi guztietatik lan egitea ikusezintasuna gutxiagotzeko. Hori izan zen ere, tesitik, geuretik sortuak egitasmoa eskerrez, aurrera eraman nuena, eta izan zen justo lehen komentatu dugu, niretzat tesian bi hildo teoriko garrantzitsu eukin dituen, Ursula K. Le Guinena eta Saidiya Harmanena. Eta, haiek proposatzen dutenez, ikusezintasun hori ez, lantzerako orduan ez, Saidiya Harmanek esaten bera proposatzen du fabulazio kritikoa ez. Orduan, hau da, hutsune bat dagoenean berak hitz egiten du Estatu Batuetan esklabizatuak izan ziren emakume beltzen inguruan ez dagoela ezerrez haien inguruan. Orduan bera proposatzen zuen zen, ez dagoenean ezerrez artxiboetan asmatu behar dugu. Guazen fabulatzea, asmatzea,
zer gertatu zen emakume horiekin, ez? Orduan, bueno, distantzia ez mantenduz ez, da haien testu inguru desberdin bat zela kontuan eukita, bera proposatzen zuen fabulazio kritiko hori oso politia iruditu zitzaidan pentsatzeko, guazen fabulatzea zer gertatu zen ikusezintasun absoluto hori ez pairatu zuen emakume batekin. Orduan, ideia izan zen Larrabetzuko eskolako lehenengo mailako umeekin ikastaro desberdinak ematea eta haiekin lantzea ikusezintasuna zer da. Gero pelikula bat nola egiten da gidoi haiekin idatzi genuen, haiek hasi ziren emakume hori sortzen, eta abenturazko pelikula bat sortu zen, haiek erabaki zuten mendian bizi zela, beraz mendira joan ginen, emakume horren bila ez, pelikula ez, pixkat idei hortatik ez, ikusezintasunaren ideiatik, abenturazko pelikula bat sortu genuen umiekin, orain ja, azkeneko detailitxoa geratzen zaizkiola.